Musina txakurrek tiratutako leretan egiten den kirola da, baina hori baino gehiago ere bada. Musina kirolik osatuenetakoa da, eta honetan dihardutenek asko ikasten dute txakurren izaeraz. Gainera, pertsona moduan aberastu egiten dira, leialtasuna oso garrantzitsua baita. KTX-en jarduera berezi honen ezaugarri gehiago ikusiko ditugu, Igorren egindako proba batean izan baikara. Jauziak, itzulipurdiak, akrobasiak eta dena izotz gainean. Patinaje artistikoa da, musikaren erritmoan egiten den kirola. Txuriberri taldea Euskal Herrian dauden apurretako bat da, eta gogor egiten du lan estetikokiain ederra den kirol jarduera bultzatzeko. Ezintasun fisikoa ez da traba kirola egiteko. Are gutxiago, ezintasunen bat duena gogor entrenatzen bada eta ezaugarri apartak badauzka. Halakoetan, arrakasta esku-eskura izaten da. Joseba del Rio tiro egokituko txapelduna da, eta ezintasunak dituzten kirolarien adibide ona dugu. Orain Igorren gagoz, eta gaur musin kirolako lasterketa bat egiten goaz, Igorreko txapelketa, sprint modalitateak. Musina kirola modulez da trineo bat, txakur kopuru batzuekin, segun ze modalitate, eta distantzi batean, 20 kilometroko distantzi batean elurrotan edo 50 kilometroko distantzian, zein bete eta denbora gutxi egin, hobe. Azkenean da txakurra trineogaz, kontrarreloj batean. El problema es que no es un deporte en sí, es una manera de vivir. Musina da niretzako lehenengo txakurrak eta asko maitatzea, eta gero da bizimodu bat, bizi guztien egon behar zela txakurrekin, osea, da biziera bat asko gustatu inbertzatzula egiteko, osea, da bizimodu bat. Bizitzeko era bat. Azkenian bai, karrerak, konpetizio deportera eramaten dauen gauza badak, kirol hau, baina azkenean egunerokotasunak itxentzu bizitzeko era bat izatea, Orduan aurkitu dugu Igorreko herrialde erdian, zirkuito bat landa baten, eta dugu 3 kilometro erdiko zirkuito bat, sare batzukaz markaute, eta oso teknikoak, oso giro arriskutsuakaz, oso teknikoa eta divertigarria kanpotik ikusteko eta bai txakurrekin doan antza. Hemen Igorren daude modalitate klase batzuk, bat da 8ko taldea, 8 txakurrekin, beste da 6ko taldika, laukoa, pulka dela bizikleta edo patinete bat txakurbikin. Lehenago eta behin txakurra. Txakur tipoa, segun ze modalitatea nahi duzun korri, gero bere alimentazioa, azken batean atleta baten modulez. Behar duzu genetika ona, entrenamendu ona eta janari oso espeziala. Lehenik eta behin auki biozu etxe bat lursail batekin, o bestela lursail bat etxetik aparte, badala lehenengo txakurrak aukitzeko leku bat aukitzea, ez? Normalian etxe bat lursail batekin, ja bere dirua da. Gero hortik aurrera azten da berez ekipo dana. Txakurrak, entrenatzeko kuata, o karrua, gero furgoneta bat, remolkia, txakurrak bertan ja diru bat balizo, eta gero ja hortik aurrera txakurra mantenimentua. La pulca es un pequeño trineo en el que el perro va enganchado allá como si fuese un carro de caballos, parecido. Lleva 2 barras, con un arco el perro va agarrado a la pulca, que normalmente era el transporte que utilizaban los cazadores, un pequeño transporte, y luego el esquiador va atado a la pulca. Lo que pasa es que ahora se puede correr con pulca o directamente atado el perro a la cintura del deportista, del esquiador de fondo. Lo más que podemos correr en tierra son 8 perros, categoría de 8 perros. En nieve, por ejemplo, hay limitada
Dependiendo de las pruebas hay hasta 20 perros, en Europa hay hasta 12 lo máximo, pero en tierra lo máximo que se puede correr es con 8 porque los carros no se dirigen igual que los trineos en la nieve. Entonces hay de 8 perros, de 6 perros que corren con carros como estos de 4 ruedas, los de 4 perros corren con carros de 3 ruedas y luego lo que sería el esquiador de fondo con un perro atado a la cintura, se le ha puesto una bicicleta, una mountain bike, entonces el perro va tirando de la bicicleta. Sí. Ahora hay dos modalidades, con pedales o sin pedales. Antiguamente solo se corría sin pedales, era la bicicleta como un medio de transporte al lado del perro. Les línies que portem ara actuals són mescles de gos nòrdic, vale? de huskies, com pots veure el Dumbo té els ulls blaus perquè ve d'aquestes línies nòrdiques, però estan mesclats en gossos caçadors, principalment pointer i brac, i han de ser gossos, a veure, te diria que han de ser molt atlètics, lleugers, però a la vegada molt potents. Y la mayor diferencia que hay entre tierra y nieve es el calor. El calor. En tierra corremos con estos perros con más de 15 grados, lo pasan muy mal porque son perros muy explosivos. Teniendo en cuenta que son perros que se han seleccionado para que corran hasta morirse. Entonces estos perros no les puedes decir hoy vamos a correr despacio porque hace calor. Estos corren siempre a todo lo que dan de sí. Entonces en tierra pasan muchos problemas por el calor. Asko kontrolatzen dugu temperaturak eta zenbait eta hotz gehiago hobeto. Gu elurtean gauzenean normalean 15-20 gradu edo azpitik entrenatzen dugu eta hortxe txakurrak doaz gustora. 14-15 gradutik gora txakur asko sufritu egiten dute. Bueno, cuando yo empecé a correr con perros, lo de la tierra era bonito y lo de la nieve era un poco como anecdótico. Ahora ya después de muchos años corriendo, lo de la tierra es bastante guarro, por decirlo así. A veure, el trineu, sobretot en etapes alpines de Pirena, és una descàrrega d'adrenalina molt gran, perquè hi ha unes derrapades a les curves de neu i per les estacions d'esquí, és no sé, una sensació, bueno, s'ha de viure, és com esquiar, baixar una pista negra en un gos d'estos, és una descàrrega d'adrenalina brutal. Y bueno, entrenar en tierra, pues normalmente suele ser en época de invierno, agua, barro, y son épocas en las que más nos dedicamos a entrenar que a correr, con lo cual es más una rutina de entrenamiento que un trabajo de carrera. No i menys al puesto on vivim nosaltres. Hi ha molt poca gent que pugui viure d'este deport, al contrari, que suposa bastants de gastos, mantindre tots aquests gossos atletes que necessiten molts de cuidados. Los sponsors i les entitats i les institucions no s'acaben d'implicar potser massa i més ara en aquesta època de crisi que estem vivint. El futuro es de gente muy buena, pero se están quedando o nos estamos quedando solos porque cada vez somos menos gente, no nos ayudan por ningún lado, no tenemos ayuda de ningún tipo porque no somos deporte olímpico ni nada parecido, entonces una minoría que nos siguen mirando como raros y yo a todo el mundo les digo, si supieseis cómo tenemos que trabajar, cómo cuidamos a los perros para poder llegar a correr como corren, que los cuidas como auténticos atletas, es el entrenamientos, alimentación, todo, la gente alucina. Gaur, Donostiko izotz gauregian gaude, eta ikusiko dugu pixka bat barrutikan nola den patinaje artistikoa. Zuk sartzen zarenean izotzean, abiadura izugarria da. Es una cosa que te llena cada vez que entras en el hielo, la sensación de libertad.
la sensación del viento en la cara, la velocidad que puedes conseguir patinando, la satisfacción cuando haces un elemento técnicamente difícil. Abiadura handikin juten zea, nolabait inklinatzen zea alde batera, bestera, saltoak egiten dituzu eta esaterako sentitzen zea bastante librea, nolabait dena ondo joaten bada. Niretzat interesgarriena saltuak eta itia baino da espresatzea. Musikakin sentitzen desuna espresatzeko aukera hori. Es un deporte que yo siempre les digo a los alumnos, es como un hilo, es continuo. Vas aprendiendo más cosas, más complicaciones. La mayoría de las personas que vienen a una pista de hielo con la idea de hacer patinaje artístico es porque han probado el patinaje antes y luego cuando ven las competiciones en la televisión es un deporte muy bello para ver. Nik uste hori dela kultura pixka bat, kulturaren kulpa edo kulturaren zergatia, ez da? Zeren juten bagea Frantziara, dagoela hemendikan ordu batera, edukitzen dugu Frantzian, uste diela 170 pista edo gehiago, eta normalean Frantzian dituzte nolabait hainbeste emakume zeren gizonak praktikatzen hau. Primero se enseña los primeros pasos para patinar, por adelante, por atrás y luego una serie de ejercicios sencillos. Y si no saben absolutamente nada, pues les ayudan a poner las botas para que no se puedan hacer daño. No, empezar a patinar no, porque entre que te estás divirtiendo y todo, pues no es una cosa difícil. Lo difícil ya es cuando ya empiezas a coger un nivel que aumentar ese nivel ya es más difícil. Tienes que venir y meter muchas horas y eso sí. Pues se divide en la parte técnica y en la parte artística. En la parte técnica hay saltos, piruetas, pasos y las chicas tienen ángeles, arabescas. Y la parte artística pues ya es más coreografía, interpretación y cosas así. Teknika asko baldin bakazu, baino estiloi gabe baldin bazea, juezai ez dio oso ematen hori lehenengo inpresio hori, ez? Baino alderantziz teknikak ere bere garrantzia daka. Hombre, el sacrificio yo creo que es una cosa personal. Aquí ahora, este año, hemos empezado y tenemos entrenamientos a las 6:45 de la mañana, los lunes, martes y miércoles. Incluso algunos vienen el jueves también, a estas horas de la mañana. Y por supuesto, eso es un sacrificio. Nahiko gogorrak dira, askotan oso goizo esnatu berdeu ez daudelako ordu asko pistan. Eta hori askotan esnatu egea 6etan, honea etortzeko goizian entrenatzea. La que yo siempre intento hacer que entiende el atleta es que si está en el patinaje hay que entrenar, porque si no los resultados no van a seguir siendo buenos si no se entrenan. Gogorrena da medio bat ez duzula egin inoiz eta hasi behar zea txikitatik egunero pistan praktikatzen, nolabait edo entrenamendutan, edo sesio libretan, baina egunero hori uste garrantzitsuena dela.
diferentzia handia da, batez ere gero igual emaitzak ez dialako zuk benetan lan hain dezunan parekuak, ez? Adibidez, lan asko itezu ez, da gero jutezea kompetizio batea eta oso gaizki atatzen dizu da lan guztia minutu batian jokatzezu. Baina gero ere bai asko emateu ez, oso ondo pasatzea eta gustatze bat zaizu oso polita da. Normalean jendea dauka, ez dakit, itxura nolabait dela polita, baina da pixka bat gimnasia ritmikoa edo gimnasia deportiboa bezala da oso gogorra, kondizio oso onean izan behar eta ez duzu itxura eman behar. Zu beti zaitu behar hola, egoten ez da. Bonito, ¿no? Es casi como bailar, pero en el hielo. Y nada, es muy gratificante cuando te salen bien las cosas. La emoción que puedes expresar a otras personas cuando en la parte artístico, realmente yo creo que es una sensación. Joseba del Rio naiz, eta 22 urte ditut eta tiro egokitua praktikatzen dut. Hasi nintzen kirola egiten, duela 5-6 urte, esan diteke kasualitatez, ez? Esan ziguten 11ek atera zitula zenbait jarduera berri, esan genezake, eta hien artean tiro egokitua zegoen, eta lagun batek hasi zen hemen praktikatzen. Eta behin igo nintzen, beak nola egiten zuen ikusteko eta nola baiteko funtzionamendua ikusteko, eta aurrez zegoen monitoreak esan zidan, nahi baldin bazu probatu, eta horren arabera jarrituko gu zuk ere apuntuko zera, eta baita asmatu ere probatu, gustora go nintzen, eta bai. Eta hortik horrea, kasualitatez izan zen goz batek, jarraipen esan du ez, 5 urte hauetan. Where your heart is, but your heart has to grow. Drifting under bridges, never with the flow. Bai, esango nuke daukala kontzentrazio mai bat exigitzen duela, ez? Hori bakoitzaren arabera da, baina bakoitzak ikusiko du, baina ez nuke esango altua dela exigitzen den kontzentrazio maila, baina bai pixka bat, ez? Soinua grabeo agudoago bilatzeko beharrezkoa da, ez? Konzentrazioa eta pultsoa aukitzea gero. Eta gero ere, memoria ona buruan gorde zuzen ere, amarreko horrek eskaintzen duen soinu hori. Gero bilatzeko etorkizuneko tiroetan. Alde fisikoa. Behar da, adibidez, beharrezkoen. Ni adibidez orain nago egiten tiroa zutik eta euskarri gabe. Orduan modalitate honetan oso beharrezkoa da, ez? Azken finean armak 5 kilo pisatzen ditu, traje hau beste kilo bat, orduan alde fisikoa behar da, aipatu berri duan pisu hori aguantatzeko, eta gero aldi berean alde teknikoa behar da, aipatutako pisua leku txarretara egokiak ez diren lekuetara juteko eta minak ez egiteko, ez? Nolabaiteko posturaki behar da, aldakako lan jarrita, hankak separautak mai batean, pisua ondo juteko, ondo banatuta juteko, ez? Berak ditu,
zure monitorea den heinean, aholkatzen dizu, ez? Adibidez, zutik eta euskarrik gabe egiteko garaian, aholkatzen dizu, gorputza holantoran jarri behar duzu, minak esartzeko bizkarrean, o hanka pizkat zabalago, o pizkat horreago, baita ere gero botatzen tiroak jaurtitzen zoazenean, begira, azken aldi honetan, joten ari zaizkizu guztiak eskubira. Saiatu ezkerra bialtzen, o apuntatzen zunean, ezkerrago apuntatzen, o mila gauza. Ezinbestekoa da entrenatzailearen irudia hor, o lana. Nola itxu batekin komunikatu, berbarik egin ez baldin baduzu. Keinuen bidez. Keinuen bidez, bere gorputzean ikutuz, ez? Alegia, bere gorputzean keinuak eginez. Adibidez, 10 bat atatzen baldin baduzu, sorbaldan ikutu dizu monitoreak, eta gero, sorbaldako atzeko partean, egiten du erloju albaritz bezala, eta hori irudia jarrita, 10 izan leke, baina izan leke 10 bat eskubian o eskerrean eta horri guztia izena jartzeko erlojuaren simbologia den bat etzaio. Dianan senyuero dituko genioke, horrek argi bat ateatzeu edo, eta zukin behar dezuna da argi hori bilatu. Eta karabinak aipatu berri duen bizore horren misioa esango duke eta argi hori soinuan bilakatu. Soinuan bilakatzea. Horren arabera, dianari apuntatzen ez daudenean, soinuan grabe bat entzutezu, iraunkorra eta grabea, pitido bat iraunkorra eta grabea, eta 10 gerturatzen zoazenean, grabea izatetik agudua izatera pasatzea, eta erakusten dizu monitoreak, aguduena hau da, eta hau pilatu behar duzu, 10 emane baldin duzu. Eta horri ikasita, bilatza besterik ez duzu, besterik ez duzu, errez ematu, baina ez da horren errez. Kirol bat da, baina aldi berean harreman sozialak egiteko aukera ematen du. Zuk honean zatozela kirol bat egitera eta alduzun neurrian hobetzera edota lortutakoa mantentzera. Baina aldi berean baukazu lagunekin egoteko denboratxon bat, 2 ordu egoten zarena hemen, lagunekin egon, barra batzuk egin, dituzun inkluso arazoak komentatu eta bertzen esate dizuten, azken ditu kirola multifuntzionala izango nuke zuela. Lehenik eta behin kategorientan finkatzea, toki bat hartzea, ez da batera erreza, hasi berria naizta, eta tokitxo bat egin mundu kategoria honetan. Hortik aurrera, Espainiako txapelketara jun eta ea postu hon bat lortu ezkero nazioartera pasa naitekeen, eta hortik aurrera oso zaila da, ez? Ni bai uste dela gero zela kontzientziazio maila handiagoa dela. Ni hasi nintzenean duela 5 urte, ikusten nuen kontzientziazio maila eta gaur egun ikusetena ez dauka zer ikustetik. Gazteak batu ezkero, gauz guztietan bezala etorkizuna daukagu. Eta nik uste batu egingo dira. Oye, me dio una fiebre el otro día por causa de tu amor, Cristiana. Parar enfermería sin yo tener seguro de cama y me inyectaron suero de colores y me sacaron la radiografía y me diagnosticaron mal de amores al ver mi corazón como latía. Oye, me trastearon hasta el alma
la ciencia no funciona. Solo tu beso, vida mía.